mila historia daude beti portu inguruan eta inoiz ez da aktibitatea hola gelditzen eta badira bi portu mota, ez? Bata izan daiteke portu arrantza portu bukoliko folklorikoa, baina gero zorionez mantentzen ditugu portu ugari, ba Pasaia, Ondarru, Bermeo, ba industria portuak direnak, ez? Eta horiek beste kutxu bat dute, ez? Nik uste Euskal Herri garaikide bat ere erakusten dutena. Dugu proba batzuk, biro proba batzuk eta eta zorio bat eta kodur. Ba. Eskerrik asko. Galdetik azkeneko galdera bat. Gorroto ditut off ahots batekin hasten diren sari banaketak. Eta are gehiago gorroto dut kresalaren eta gasolinaren usain hau izatea sari emate honetaz oroituko dudan gauzetako bat. Zer da sari bat azken finean, inoren aitortzarik gabe lanean segitzen duzun bi aldiren artean agertu daitekeen txori iragankorra ezpada? Saria jaso ostean oroitzapen bihurtzen da. Eta oroitzapenek, txori disekatuek balio duten gauza berdinerako balio dute. Sinesten ez badidazue, saiatu zaitezte oroitzapen bat besarkatzen. Barku orok egunen batean itsasondoa jo, edo azken portura iristen den moduan, guk guztion patua desagertzea da. Desagertzeko modu asko dago. Hoietako erraz eta sinpleena, beste norbaiti elkarrizketa egitea da. Izan zarena atzean utzi, eta besteak hizketan jartzea. Guk uste genuenarekin telesailon egin dugula, baina badakigu ere inguruan eta munduan egiten denarekin non dagoen, eta zer izan zitekeen beste galdintza batzutan. Marineleen usadio batek dio itsasoan berba egitea libre dela, baina itsasoko sekretuak lurrean kontatzen dituenari, ahoa ondarrez beteko zaiola. Markatuko didazue, baina itsasoak poesia merkera eta bizio garestietara eraman izan gaitu beti. Eta oraingoan telesail batera ere eraman gaitu. Ondarraoak telesailak irabazi du ikusentzunezko argia saria, baina hobe inori kontatzen ez badiozue, jende gehiegi desagertu da dagoeneko. Hasiera igual izan zen beste proiektu baten justu amaiera edo ezintasuna. Guk ba, urteak genera batzen beste proiektu bat aurrera atera nahian, uratzen atera, eta ka, ura atera izan balitz, ba, honi ez geniokeen kasurik egingo, baina, bueno, derrepente bat zegoen hor ideia bat, ez, luze baterako, thriller bat filmatzeko ideia bat, eta hori ba, telesailera edo egokitzea edo ba, pentsatu genuen, ez? Justo ba, ETV katera atera edo proposatu zuen ba, minisailen deialdi honetarako. Ondarru herria bezala, Ondarru beran zegoen beti ideia bezala, ez? Zerbait egiteko ba, ikusten genuen oso toki aproposa zela. Estetikoki eta ere ba, badaukala soziologikoki ola, identitate oso berezia eta ba, bueno, ba, ikusten genuen aukera ona zegoela zerbaitan planteatzeko. Ba, guk genituen baldintzekin ezin zenuelako persekuziorik egin, ezin zenuen espezialistarik hartuta zubitik bera bota, ezin genuen ezer egin. Baina bueno, ba, genuen ere ba, egiteko modu bat eta kontatzeko modu berezi bat eman genion, hain zuzen ere gurea berezi izan zedin. Argi dago ez generoan zaila dela gauzak asmatzea, baina bueno, saiakera behintzat izan behar duzu zure ukitua ematea, ez? Bestela, ba, beste baten kopia iguala egiteko eta gainean medio gutxegoekin ez dauka zentzurik. Orduan, gu beti saiatzen gera gurea edo propioa den zerbait egiten, ba bueno, zentu baten ere divertitu behar dugulako eta gero ikusten dugunean ere nolabait ikusi nahi duzuelako zu kontatu nahi duzuna eta nola kontatu nahi duzun pantailan, ez? The Wire aipatu duzu eta ja, como...
jakinik gainera dagoela ez dakit zenbat kilometrotara, baina esan dut, bueno, ba, balin badu usain minimo bat, ba, de guaiarekin, ja... Arrera hau niri batzutan kostatzen zait neurtzea arrera zein den, ez? Guretzako telesailaren mundua berria da. Orain arte beti zinea egin dugu eta hor bai dakazu aukera benetan ikusleekin elkartzeko eta kritikaekin eta orain telesailarekin ba gaude ba sare sozialetan edo hor gertatzen den neurtzen, ez? Eta ezagitu aindikan behar dut uste denbora ba neurtzeko ongi bai ze izan den ondarrauak bai. Osea, izan da erokeri bat urte betean egin dugu hau. Egin esan ere, ba idazten astetik emititzera. Eta horrek zineak ez dituen beste ritmo batzuetara batzuetan mugitzea derrigortzen zaitu orduan. Nik arrakasta behintzat saiatzen naiz gehiago gure ikuspuntutik edo neurtzen eta nik zentzu horretan uste dut egin dugula ba, telesail on bat. Ez dugulako aztu behar telesaila ikusten duenak mandoari beste botoi bat sakatu eta Netflix edo HBO edo bestea duela alboan, orduan bada esaldi bat askotan errepikatu zaiguna, ez ba, eta bueno, saretan eta azaldu denez, ba, ETV izateko oso ona da. Eta guri amorru handia ematen digu horrek, ez? Gu nahi duguna da oso ona izatea, ez? ETV delako edo HBO delako edo bestea delako. Osea, ezin dugu langa hori jarri gu alakoak garelako, ez? Guk beti esaten dugu gauzak egiteko ziur egon behar garela edo bueno, edo behintzat bai sinistu behar degula kapaza garela aurrera ateratzeko eta defendatzeko eta hortarako ba baldintza minimo batzuk behar ditugu, ez? Eta hori da denbora eta denbora eta dirua elkarrekin juten dira, ez? Bueno, gure profesioan behintzat eta baldintzak betetzen badia, ba jarraituko dugu. Bai, bai, baldintzak bete behar dira. Osea, guk ez duguna da egingo do ala moduz ez dugu egingo edo egitearren, ez? Azkenean zure bizitzaren da lanaren denbora luze eta inbertsio handi egiten duzu hor eta iruditzen zait ere, ez dakit. Ba, denen aldetik ere apostu bat egin behar dela, baina apostu bat gauzak ongi egitearen alde, ez? Ez nolabaiteko burbuila batean sartu eta derrepente zerbaitek arrakasta duenean ura edozein modutan egiteko joera horri ere aurre egin behar zaiola. Orduan, guk ez duguna egingo da ez lan talde teknikoa, ez artistikoa, lan egin zuen baldintzetan ba, berriro lan egin araztea. Ze oso eskuzabalak izan ziren ba, lan egin zuten moduan lan egiteagatik, eta hor ba, gure betiko kolaboratzaile eta pixkat ja konfidente direnak, ez? Horre egon dira beti, baina klaro, ezin nik uste ba, merezi dutela baldintza duinetan eta ondo lan egitea. Eta, bueno, ba, gertatzen bada ondo, gertatzen ez bada ere, ba... ba, guke eramaten dugu itsasontzia, baina denak gaude itsasontzi hortan, ez? Eta jakin behar dugu ba, nora guazen, ezin dugu hola beraien konfiantza apurtu, eh? Osea, ikuste dituzu beren agendak eta ari dira lan egiten, ba hori, ba zinean, zuzendari entzutetsuekin, oso maila altuan, orduan, guk eskaini behar diegu, baldintza horietan eta pare eta zerbait interesgarria izango dena, orduan, horretaz ere jabetu behar gara. Beti ez, eskutatzen dira gauzak, bai, diru gutxi baina talentu asko ez, hori da gezurra, hori da patraina hutsa. Talentuarena da gauzak eskutatzeko erabiltzen dugun zerbait, ze hemen mirariak ez dira egiten. Eta guk egiten jarraitu nahi badugu, ba, egin behar dugu, badakigu ez dugula HBO-ren baldintzetan egingo sekula, baina bai, bueno, ba, baldintza on batzuetan. Talentua zaindu behar da, bestela ies egiten du. Ba, eta gainera talentu horrek ez da bakarrik ies, zuk ezin badezu ordaindu, beste batek ordaintzen du, eta jazta.